Aterpetxean flipatuta utzi gintuen benetan, eta ez irrintziekin, beste kontu honekin beti. ¿Ceros de oro o se? Ni ezkonduta nago. Joder, no me jodas, zenbat urtekin? 27 urterekin. No me creo nada. Otsaian ezkondu nintzen, benetan. Bai. Lehena esan duzularen usten brometa izan. Benetan. Usten txinotako erazten bazara hor da. Ezkontzea, josu. Urrutea, ezkontzea. Hemen sortzea. Ni ere zuen inoiz pentsatzen ezkontzea eta begira. Lase bizitzen. Zenba denbora berakin? 6-7 urte. Osa, ja ezautu zeatela, ez? Ba, izan zen ere bizitzako egoniko helenan ikuste. Zea, zena laguna, familia... Ja. Eta leire, zuek ja 8 urtetako ja ezautu zete, ez? Bai. Nahiko txo. Bai. Sobera. Sobera. Gure naparrak zenbat gauza dauzkan, Alako batean bota eta esan, ala, venga, ni ezkonduta nago. Inkluso batematek ez zuen sinistu lehen da bizikoan. Ja, eske ustu lehenago esan nuela eta... Eske uste inorrek ez zula sinistu, uste ginen bazilaten ez. Eske, gozin prometo nahi dat, esan du ezkontzu zuru. Zenbat urterekin ezkondu... Aurten, Zara? aurtengo txaian, 27 urterekin. 27 urterekin. Gaur egun inkluso nahiko goiz, nahiko gazte ez da? Bai, okerrena genuen izan zela ja bankuarekin ezkondu aurreko urtean, eta ja... Hau festa bat besterik etzen. Ni honena, ni galde union, segunetan ezkondu zon da, eta nakorratzen segunetan ezkondu zon. Ez que iragana da, tio. Zure kamerari begiratu mesedez. Eta esaiozu, etxetik ikusten ari zaizun gizonari, ze egunetan ezkondu zineten. Pasteltxo! Bueno, es que gauzat pasteles deitzen dute kuadrian, ez da nire bihotzeko. Otsaiaren batean. Ez da? Bai. Bueno, gogoratu da bintzat, eta ez da gutxi.